Bueno, arratzalde ondanoi, ongi etorri gaurko udalozoaren ohiko bilkura. Gaurko lan zerrendan, lehenengo puntu daukeuna da, aurreko bilkurako aktaren onespena ala badagokio. Ekainak, ez geizkia inez, maiatzak oita? Oita behatzi, parkau. Maiatzako eta behatzin euki genuen bilkurie, eta bueno, horko aktie onartzie dagokiu. Ez dakit, bat ematek aktiei buruz zerbait ezateko? Egon, parkau, azier, bai ezan. Zemezortzi garren horri zen, hor, zemagarren parrafu da. Bosgarren parrafun. Azierrek azpimarratu du, gaia tokiko gobernu batzorrean komentatu zenean izena eman da zegoela eta bere ustez erabaki hori hartu horretik beraiei komentatu behar zitzaiela. Bueno, hor zuzenketa bat proposo nahi nun, bere ustez aldau eta gure ustez hau erabaki politikoa dela, eta aurrez beraiei komentatu behar zitzaiela, esan berrin guztioi komentatu behar zitzaiela. Nik ez duen esan beraiei guri zuzenin referentzi inez. Zaten tokiko gobernu batzorren gauden da noi. Eta erabaki politikuna zaten gero bi parrafo bera ana zegoa ipatzezulako erabaki politikun, orduan ez da ulertzen ez dela aurretik esan un erabaki politiko bazala hori, hola ulertze genulako eta zuzenketa hori txea. Ba, ez dakit. Oingo hontan audioakti jaso aldeu. Ez dut uste. Ez deu jaso, ez? Ez deu jaso. Baina, bueno, bestela beti ezate deuna, Oingontan ez da izatik ez dan bialdu audioaktie, baina bestela audioakti da balixo duna, eta han bai esan dakue reflejatzeala. Hemen zasatze geana da, idatzizko hontan, bueno, laburpen bat ekie hitzez esan danana. Oin, laburpen horire, ez dakitena da, laburpen hortan, oinzuk bere ustez ezatezuna, zuk hitzetan bere ustez esan baldimazu, baina etzerun esango, hori da idazteako ez dakit nola egongoan. Baina, bueno, iruitzezat zuzentzeko inungo arazoik ez da hola. Orduan, izango litzekena da, bere ustezen partez, gure ustez jartzie, ez? Eta erabaki politikuna. Erabaki politiko bat dala hori. Erabaki politiko dala. Eta erabaki hori hartu aurretik guztiei komentatu behar zitzaiela. Vale. Bai, baina ez paldima bialdu ez dakit. Orduan, bazpa ere hola zuzendu ingo dugu, ez dakit. Beste inok ez paldimo behintzet kontrakoik esaten, bai. Kalderatxoa, nik hemen ez dakit ni idatzizko bialdu gara da ondarri hor, bota isuatik, bai, botu hemen reflekatzeilako, baina testo gana eta udana enberra dago berez audioakti baldimaukeu eta osoik esateana han reflekatu baldimau, nik kaldera hori. Askotan etorri zat eta ez dakit. Pentsatzet ondona igual, unaizuk zaingo izula, baina guk egixe da isotzeteunin bisek isotzeteu, jendik irakurri ahal izeteko baite irizpenak ze jartzeun, porque bezala denbora osun aitzen egon berdezu. Orduan, komodidadiatik, etea, idatzezkoe resumen bat jarri guk itzeke deunana, baina bestela irizpena bere osotasunin egotea idatzizkun, eta karo, batzutan eta audioaktan irizpen oso ez daukezu, porque guk ez deu irizpen osue irakurtzen. Guk resumen bat eke deu, irizpenana, eta gero bai gure hitzek oso dauzkeu audioaktan, baina ze onartzen nahi gehan dokumentazio zue idatzizkun dao. Orduan, bisek dauzkeu onartu berra, ezke, bueno, bisek bat bisekin bat kompletatzealako. Bale? Orduan, bueno, aldaketa hori, bueno, ez dakitu nahi, zehozen nahi dezu ezati egexo? Esan dako egin dana, hori, azkenean osagarriak direla, ez da? Azkenean, berak esan duen moduan, klaro, batxordetan erabakitzen dena edo, zehazteko edo asaltzeko, derrigor jarri behar dugu, eta orduan, gero, aktarekin hori osatzen dela. Osea, hori da, bakarrik. Hori da horren funtzioa edo. Bale, zuzenketa hori egin de, beste inok ez errespaldi mauke, bozketan jarriko dugu orduan aktie. Aldeko bozkak? Bale, hau batez onartute. Bale.
Biharrengo puntu daukeu, 2008ko ekitaldian lan ondorietarako ordaindu egingo diren eta berreskuratu beharko ez diren Azkoitiko udalerriko tokiko bi jaiegunak zehaztea. Bueno, hau ezkau ikeiue, jaurlaritzatik erabaki hauek hartzeko eta 2008ko jaiegunak tokatze zaizku gaur zehaztie, eta kiusten bezala, urtero bezala, bi jaiegun eoteie pendiente guk zehaiteko, guk onartzeko, bat Gipuzkuko izetea, eta hori Gipuzkutik proposaute dator Uztailako 31, San Inazio egune, eta besti herrikue. Eta herrikue, San Andres egune da, eta San Andres egune Azaroako 10 izanik, 2008 jase tokatzean ez, planteatze deuna da, abenduak 1, astelena, jaiekie. Orduan hoxe da tokatzezakuna proposatzie bi hauek jaiekie, Eusko Jaurlaritzai jakineraztie, lan eta gizarte segurantzako lurralde ordezkatzai, eta baite, hauei berri ematie. Ez dakit, bat ematek zozesateko, Janire, ez, Jose Joakin? Zain eixo eta San Andres urtero egiten diren jaiegune izanik, horrela onartzeari ez diogula inongo oztopori horre ikusten. Asko, Asier bai? Bale, orduan bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak? Bale, hau batez, onartuta. Hirugarrengo puntu daukeu, EAJ, EH Bildu eta PSE udal taldeek aurkeztutako adierazpena ekainako 28ko LGTBI+ egunaren ingurukoa. Adierazpen bat dao eta hiru taldien artien ustet irakurriko ezuela, orduan, Mertxe, hasi zuri daitze. Eskarrik askoana. Ekainaren 28an, zezu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko egunean, Azkoitiko udalak aniztasunarekiko eta bizikidetzarekiko konpromisoa berretsi nahi du. Udalak LGTBI+ mugimenduak eskubideen eta askatasunen aitortzan lortutako aurrerapenak ospatzeaz gain, oraindik egin behar den lana aldarrikatu nahi du. Gure eskerri beroenak eman nahi dizkiegu zezu askapenaren aldeko borrokan ahalegintzen diren pertsona, mugimendu eta erakunde guztiei. Beren dedikazioari, konpromisoari eta ausardiari esker, gaur lorpen garrantzitsuak ospa ditzazkegu, giza eskubideen eta eskubide sozialen arloan. Hala ere, pertsona guztien berdintasunean aurrerapen ukaezinak egin diren arren, oraindik diskurtso eta jarrera LGTBI-fobikoak mantentzen dira. Diskurtso horiek gehienetan ezjakintasunetik eta gorrototik eratorriak, lortutako aurrerapenak desagerraraztea eta diskriminazioa iraunaztea bilatzen dute. Beraz, Erne eta Tinko egongo gara eskuratutako eskubideen defentsaren alde eta ez dugu inolako atzeraposorik onartuko. Udalak gogorarazi nahi du LGTBI eskubideen aldeko borroka guztion borroka dela. Azkoitiko jendarte osoaren elkarlana funtsezkoa da armairurik gabe, loturarik gabe, aurreiritzi gabe eta estigmarik gabe bizi ahal izateko eta komunitatea eraikitzeko. Babeskeinu bakoitzak, ikustarazte ekintza bakoitzak, mugimendu hori indartzen eta aurrera jarraitzeko gure erabakia berresten laguntzen du. Horregatik guztiagatik, Azkoitiko udalean konpromisoa hartzen dugu gure herriko LGTBI pertsonen bizitzen gaineko diagnostikoa egin eta honetan oinarritutako ekintza plan integralak abiatzeko. Prozesu hauek herriko eragile zein LGTBIQ+ mugimenduko kideekin batera egiteko konpromisoa hartzen dugu. Eta egonezean, erreferente eta norbanako ezberdinak aktibatzeko moduak sustatuko ditugu. Horretaz gain, herritarrak sentsibilizazio eta aldarrikapen ekitaldiekin bat egitera gonbidatzen ditugu. Leihoetatik eta balkoietatik kolore anitzeko banderak zintzilikatu, elkarretaratzera etorri eta antolatu diren jardueteran parte hartu. Keinu txikiak elkartasunaren eta babesaren erakusgarri dira, eta agerian uzten dute ekainaren 28a aniztasunaren aldeko borroka eguna dela.
Gaur, inoiz baino gehiago, gure aniztasunean bat egin behar dugu. Pertsona guztiok duintasunez, errespetuz eta askatasunez bizi ahal izango garen etorkizun bat eraikitzeko. Gora, ekainaren 28. Eskerrik asko, Mertxe Iraitz eta Janire, eta ez dakit, honi buruz zerbait ezateko baldin mau, hitze Janire zuk ez, bale? Jose Joaquin? Bai. 2023ko azaroan, plenoan, bi mozio eta adierazpen bat eztabaidatu genituen. Klima babeslekuen espazio publikoen birnaturalizazioaren ingurukoa, euskal zaintza eredu sendo eraldatzaile feminista eta komunitario baten aldekoa eta euskararen egunaren ingurukoa. Orduan esan genuen, egun hori izango zela beste puskatean behintzat, onelako adierazpen, eta mozioak babesteko denbora hartuko genuena. Askotan esan dugu batzorde eta lantzen ez ditugun adierazpen mozio hauek ez direla eraginkorrak. Testu hauek irakurri ostean, kagoian sartu eta hor gelditzen direla. Bestalde, beste ekimen batzuk ere egiten dira eta hor izan duzue eta izango duzue gure babesa. Adierazpen mozio askotan esaten denarekin ados egon gaitezke, nola ez? Baina eraginkortasun gutxi ikusten diogu eta beste bide batzuk jorratzea interesgarriagoa iruditzen zaigu. Udalean, benetan axola zaizkigun gaiak badira eta aldaketak aldarrikatu nahi baditugu, batzordeetan lantzea egokiago iruditzen zaigu. Eta harrira begira berriz, kale ekintza bultzatzea. Adierazpen honetan gure herriko LGTBI pertsonen bizitzen gaineko diagnostikoak egin eta horretan oinarritutako ekintza plan integralak abiatzeko proposamena dakarki duzue. Lehen ere egin izan dira horrelako proposamenak eta aldarriak, irakurri izan dira antzeko adierazpenak, baina eraginkortasun handirik gabe. Eskerrik asko, Jose Joaquin, ez dakit, Asier, bai? Bai, gu azpimarra nahi dugu, kainako 28 LGTBI mugimendu aldarrikapen eta borroka egune dela, eta zertzu hortan sexu askapenan aldeko borrokan urratz zenduk eman diela, baina aldi berin ezin dela ahaztu eskubide bat dela eta eskubide bat da neinin, eskubide beti borrokan edo zehaz lortu dila eta uste baldi maia galtzeko arrisku daula, eta zentzu hortan beharrezko dela baita ere eskubide horien kostiente izan eta eskubide horiek landu borrokau eta aurrera eramatia. Gogoratu nahi dugu baita ondiken 70 herrialdetan sexu bereko pertsonen harremanak izatea debekatua daula eta borroka ondiken borroka erreala dela, naiz eta aurreatz ondik eman dian, baina asko daula emateko, eta geure artien ikuste dula ultraeskuinaren oldarraldikin baita ere LGTBI fobia areagotzen edala rasismoarekin batea, aporofiarekin batea eta beste gauz askokin batea. Orduan, zentzu hortan, pixket zuzentzea askoitea behire baita, uste dugu ekidistantzi baten gelditzi dela momentu honetan boska hau ez apoiatzi, batiz bat giza eskubide eta eskubide sozialan ingurun nahi galako, eta uste dugulako hori moziotan berreztiek ez duela eserkentzen, baizik eta reafirmo egiteula gure kompromisu gizartigin, eta azpimarra nahi nuen baita, mozixuk azkenin ez dila, mozixu dira herritarrak eta herri eragili dauzkeben tresna bat, herri dauzkeben arazo behar realitate sozial bat udaletxin plazmatzeko. Eta ezertarako ez dula balixo zatin ikuste hori akatz larri bat dala zentzu hortan, porque azkenin mozixo bidez, adibideatik mintzarren, ontsa inguru iruna dipa duzu, 2015 Pariseko akordion ostin zientifiko batzuk atea zeben testo bat, emergentzi klimatiko aldarrik aiez, eta Australiako Donostin adinako herri Darebin kondauko pleno bateko hartuzun, mozixo hori, eta hasi ziren mozixo hori bere egiten beste udalerriketako alkatiek, instituzizuk, hasta estatu buruk eta gobernuk, eta iritsiz ia emergentzi klimatikoa onartzea ia munduko estatu danak. Orduan, ustez mozixuei bere garrantzi hori kentzia akatza dela, eta, errespetu osuz, baina ekidistantzi hori uste ez dela egokixe, eta kasu giza eskubide eta zeiganin ondi goixe. Hale, eskarrik asko. Mari Jose, zehose? Bai. Nik gauza asko entzun ditut hemen, zurekin erabat ados nao, iruditzezat hau dala forue gauze hauek kaleratzeko, eta inundik ere alperriko gauze bat etzat iruditzen hau dela. Iruditzezatena da
urtean zehar badaudela hainbat momentu batzordetan, esan dezu bezala, adibidez hemen entzun dut, batzordetan da ez dizela lantzen gai hauek, batzordetan aukera ematea lantzeko. Proposamena jasotzeko, ekarpena jasotzeko ere bai. Eta guk hortiken abiatute, oingune berdin egin dugu. Adierazpen bat, nahi gendun babestu eta aurkeztu egin genuen, aukerak eman ditu talde da nahi ekarpenak egiteko, eta pena izen da, porque iruditzezat gai hauek aurrea emateko inder handixe berdebela eta zemat eta jende geixo gauden, bultzeiteko inder geixo hartuko gela. Herritarrak itzinda hortzin gauze asko entzun egitetu, hori gala da. Baina iruditzezat hori baino aratago jun berdeguela. Eta kasu hontan, sinaudeu, azken fini, konpromiso batzuk sinatzi edie. Beste hainbat gauzekin bezala, ze gertatzea, hainbat gauze esateioen, herritara, konpromiso batzuk hartu behar dituzute, idatzite geratzeana, idatzite dao, eta hortiken hori abiapuntu bat izen lehike, gero aurrea juteko, hau sinaudeu, eta pixkenaka jungaitezen, hauek elortzen. Niretzat, kolektibo honek, egunerokotasunin, sufritzen aidan egoerikin, ustet, ezinezko edala hori ustie, eta danok indertu enberdeuela, danok elkartu eta indar handi batekin, behintzet bultzau, babestu, eta gure aldetikene, hitzez izango dugu, lehen zan dezun bezala, eta beak esan du, ostirel hontan egongoa baite elkarretaratze bat, eta bultzeikin nahi dugu herritarrak, jundaikezen horrea, eta danan hartin, babes bat ematen. Etzat iruditzen, alperriko lana danik. Eta, hoxen. Eskerrik asko, Mari Jose. Eskerrik asko, Mari Jose. Janire, ez, Jose Joaquin, erantzunen nahi dek eman, o ez? Vale. Bine eta otabixen, denon artien hartu genuen mozizu gauxe ezatezun. Horregatik, guztiagatik, Azkoitiko udalean LGTBI+ pertsonen bizitzen gaineko diagnostikoa egiteko behar diren baliabideak jartzeko konpromisoa hartzen dugu. Gaur ekarri duzuen mozioan, orain 2 urte bezala, LGTBIQ+ pertsonen diagnostikoa, eta oraingoan, gainera, ekintza plana egiteko konpromisoa hartzen duzuela diozua. Nahiago nuke, bihar bertan hasiko agina, baina ez nizu gezurrik esango, gure taldetik hori ez dela gertatuko pentsatzen dugula esaten badizuet. Beste plenoren batean ere, eta gaur komentatu zuzuk pixket, Mari Jose, esate zenuten ekarri zue batzordeetara eta landuko da. Gai hau eta beste batzuk lantzen ari gara eta prest ditugunean batzordeetara eramango ditugu, guztio batera landu eta aztertzeko asmoz. Baina diagnostikoa egitea orain 2 urte adostu genuen. Eta 2 urte horietan gobernuan PNV eta PSE egon dira. Normalean zuek ekartzea litzateke, normalena, zuek bideratzea. Dena den horrela izango den esperantza handirik ez dugunez, hasia gara kolektiboarekin biltzen eta bai, ekarriko dugu gaia. Mozio adierazpenei buruz gure iritzia uste nahiko garbi gelditu dela, baina horrela ez balitz, guk ere adibide batzuk jarriko ditugu, ea hobeto ulertzen den. Garraio publikoari buruz onartu genuen mozio bat datorkit burura, PNV-rekin guk egun onartua, eta Piper elkartekoak arazoak zituztela etorri zirelako hasi ginen gaiari garrantzia eman eta bazterra mugitzen. Urte bete pasatzen aurretik mozioa onartu eta ezer egin gabe. Denok elkarrekin lanean jartzen garenean herritarrari irtenbideak emateko gauza garela ikusi da. Baina garbi gelditu zen baita lortu zen emaitza lortzeko aurretik mozioa onartu izanak ez zuela inongo eraginik izan. Otsailean, pentsioei buruzko mozioak ere izan genituen eztabaidagai. Eusko Legebiltzarrean EH Bilduren babesarekin onartutako akordioa aipatzen zuten PNVek eta PSEek. Eta EH Bilduk egun berean, gara egunkarian Nafarroan ez onartzea laporatzen zieten 1.080 euroko gutxiengoa eskatzen zuen. Esan behar pentsioei buruz araz gero udalean ez dela ezer gehiago landu. PSEekin klima babeslekuen eta espazio publikoen birnaturalizazioaren ingurukoa aurkeztu zuen azaroan. Baina kasualidadez, pasaden astean, energia eta klima planaren inguruko parte hartze saio irekian, PSE alderdia ez beste denak izan ginen.
eta azarun aurkeztu zenun zehartan, mozio hartan hauxe erantzun girezun guk. 2024ko horrekontuen negoziaketan gabiltzan honetan askoz ere eraginkorragoa iruditzen zaigu bertan, hau da, urrengo urterako horrekontuei begira egitea horrelako proposamenak. Beraz, ez bozkatuko dugu, hoxe esan genizun. 2024ko horrekontuetan irigintza partidetan 50.000 euro gehitzea eskatu zenuen. Asfalto, espaloi eta zebrabideen zebrabideetan erabiltzeko. Klima babeslekuan eta espazio publikoen birnaturalizazioaren inguruan aipamenik ez. Beraz, nahiko garbi ikusten da mozio eta adierazpenak onartzeak aurrera begira ez duela ezer egingo denik bermatzen. Eraginkortasun oso gutxi dutela. Idatzita geratzen dena idatzita dago, esan dezu, Mari Jose, baina hoxe idatzita bakarrik, asko. Bale, eskarrik asko, Jose Joaquin. Asier, bai, erantzun? Ez. Bai, iraitz. Bai, ni beste puntu nahiko nuke aipau munera bat adoz bai Asierrek, eta Mari Josek esan dagoekin, nola ez. Baina gai bat ez dena aipau mozizun ingurun irutitza garrantzitsue mozizun dagoen balore simbolikue aipatzia. Bere etxin 16 urtekin armaxotik ezin jarten da hon mutilgazte horrek gaur ikusiko hemen hiru alderdik babestu ingo bela, adierazpen honekin. Eta hemendik urte batzuta historien liburuten idatzile geldikoa, aktatan jasota geldikoa, zeinek babestuzun eta zeinek ez. 80 urteko andra hori bere bizi guztixen armaxotik gertetzea traigu ez dena eta ikustuna bere udalak babestu iteula babes hori sentioen gau. Eta hori ere bada mozio dagoen balexue. Eta horri uko itxeixo zute. Eta hori Asierrek esan duen bezala nire usteze akatxelarri bada. Bai, ni pixket hortik nijuen ez, nik beti ezatet askoiti ez gea irla bat. Eta mozio hau ez dakarreu guk oin nahi deulako, baizik eta mundu mailan ekainak 28 LGTBI egune bezala izen daute daolako. Eta horren eke deuna da askoitiko udalak egun horri bere garrantzixe ematexo udal hontan plenue dalako organo gorena olako gauzeketeko. Kompromisuk hartzeie, askotan kompromiso asko hartu diteu, partida asko jarri diteu aurrekontutan, baina egunerokotasunekin gauzek askotan ezin die aurre eman. Ez deu jartzen kompromisue urrungo urtin eingoanik. Jartzea eingoala, porque hori etxeko goue badao, ez da jartzen noiz. Baina horrek ez du kentzen, egun hau urtero zelebratzean bitertien, askotxiko udalontan, gu balima gaude behintzet gobernuen, adierazpen hau hori ona ekarri ingo deunik. Ojala, egun hau kentzeko eunea iatzean nahiko ulako ezan, baina beste berdintasun batin gaudela eta beste onarpen batin gaudela. Baina momentuz, zoritxarrez, egun hori ez da jau. Zuek esan dezute, ekintzetan parte hartzea bultza hori ez dela, eta seguruna baina ekintzetan parte hartu ingo zutela. Orduan, hemen ezate deuna, hoxe da, ezate deu, egun hori badatorrela, egun hori aldarrikatzien nahi dela, kompromiso batzuk hartzeie, bale? Ez dakiunak noiz aurre emango itxeun, baina kompromiso hoxekin hor gelditzegea, eta eke deuna da, jendia animau, ekintzetan parte hartzeko, porque ez deu adierazpena bakarrik udaletxe hontanein, ez ekintza batzuk egun hortako preparau indie. Orduan, nik usteet dana batea pakete bat dala. Eta niretzate, beste danak esan den bezala, akatz bat da, olako egun batin adierazpen hau ez bestie, jakin da gaina, oindala zeuk esan dezu bezala, oindala 2 urte, zorionez, 4 alderdixok oso adierazpen antzekue babestu gendunien. Ez esan alperriko zanik, porque egun hortan, 4 alderdixok egun hortako adierazpena onartu ingendun. Orduan, niretzat hor badao ja inderra, badaonez. Bai, Nerea, eta ja azkena, Galdera bat. Batemat jarri da harremanetan kolektibo ontako batematekin adierazpen hauiteko? Ze, gu egon gea behaiekin eta galdeu dio zuei adierazpen honek ze, hombre, guk ekintzak naio. Eta behar izan, benei adierazpena politiko batzuk esate bena, naio det, politiko ez ikusti bandera atzin, o pankarta atzin, argazki jatea berdulako ekintza puntua lortan, eta ikustie hitzeiten gurekin gauzak eiteko.
hori kolektibuk esan diguna honen arira. Pentsatzet kolektibo zukin etzinetela egongo. Eta esan detan bezala, askoiki ez da irla bat. Eta Jaurlaritzan badaude, emakundere badao, Jaurlaritzan badaude erakundiek hontaz arduratzeienak. Orduan, nik usteet olako entidade batetik etortzeanak herri bakoitzek bere adierazpen propisue eken lantzen hasi baino, batanon hartin berdine ematemadeu, naiz eta gero guk gure puntualizazio batzuk egin dizkoun, ondik eta inder gexo emate xeula. Orduan, da egun hori badator eta egun horri bere garrantzixe emate xeu pleno hontan. Horitxi da, eke nahi geana. Bai, ja bukatzeko, Iraitz? Bai, ez bakarrik aipau kolektibo hortako pertsonak inon gala, aurrin bat eserik jaukezula. Hori dana esan da gero, bozketa jarriko dugu orduan. Adierazpenan aldekuek, kontra, abstentzioa, ez da, Unai emaitza. Bai, aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta PSE. Kontrako botoak askoitia bai. Beraz, onartu da. Listo, laugarrengo puntu daukeu, aurrekontuari buruzko informazioa, bialdu satzue, ekaina aurrekontuen nola dijuen kapitulozka, edo zein zalantza baldin mauzkezue, beti bezala, irekita, bai kontu hartzaietza eta baite neure, eta azkeneko puntua pasatzegea, galde erreguak. Orduan, ez dakitxo, baldaon galderaik? Ez? Bale, orduan, amaitzutat emate dugu, ezkarrik asko da noi.